Kaixo, arratsaldeon, ni Nagore Iratuztabarrena naiz, eta argian duela 13 bat urte denboraren makina saila idazten dut, eta nire orrialde hori edo aurkezteko eskatu didate, eta nik testutxo bat idatzi eta hori irakurriko dut. Filadelfia, Amerikako Estatu Batuak. 1752ko ekainaren 5. Gaurko egunez, duela 267 urte, Benjamin Franklinek metalezko egitura zuen kometa bati zetazko ari bat lotu zion. Eta ariaren amaieran giltza bat jarri zuen. Eta kometa izatu zuen egun hartan, ekaitza zela aprobetxatuta. Tximista batek kometa jo zuenean, giltza elektrizitatez kargatu zen, eta hala, tximistak elektrikoa zirela egiaztatu zuen. Aurkikuntza handia garrantzitsua izan zen, eta eragina izan zuen alor askotan. Baita pentsakeran edo sinesmenetan ere. Mende luzez tximiste jatorrik jainkotiarra zutela uste izan zen, eta horrek frogatu zuen ezetz. Eta argiarekin ere antzera gertatu zen. Ze jatorri zerutiarra izan zuen argiak, eta 1980an, ero kuadrilla batek lurrera ekarri zuen. Zeruko argiark, tximistark lurra jo zuen. Urte hartan, horrek ez du esan nahi lur jota utzi zutenik. Tximistak norbait jotzeko probabilitateak oso txikiak omen dira. 3 milioitik bat gutxi gora bera. Nik argian idazteko probabilitateak ez ziren asko handiagoak. Argiaren tximistak duela 22 urte jo ninduen, ustekabean. 1997ko ekainaren amaieran izan zen, San Pedroko festak ziren Lasarten, eta ni aekako txosnan txanda egiten ari nintzen. Argiako 2 kide hurbildu ziren barrara, penak itotzeko asmoz edo, ze orduan ekaitza ari zuen argian. Urrengo zenbakia ez ateratzeko arriskuan zen, laguntza behar zuten. Funtsean, 4 hitz juntatu eta esaldi erdi koherente batzuk osatzeko gai zen edonork balio zuen. Eta horrela hasi nintzen argian idazten, aukerak eta prozesu zorrotz eta estu hori gaindituta. Sua itzaltzen laguntzera azaldu eta ia 10 urtez geratu nintzen argian. Eta handik 10 bat urtera, kanpora joatea eta argia uztea erabaki nuen. Eta komatxoak erabili ditut, 13 urte pasa dira eta oraindik ez dira libratu nitaz. Orduan, argia uztea edo erabaki nuenean, denboraren makina egitea proposatu zidaten. Orrialde bat oparitu zidaten astero, nik jakinminez, zaletasunez, biltzen ditudanak zuekin, irakurlekin partekatzeko. Orrialde kutxun horretan, kutxuna orain, gaur goizean, artikula bukatzen ari nintzenean, beti bezala berandu azkeneko momentuan, ez nuen hainbeste maite, baina oro bai. Nioen bezala, orrialde kutxun honetan, ez ditut historiaren oinarrizko prozesu konplexuak esplikatzen. Ez ditut inoiz esangabekoak azaleratzen. Ez dut ekarpen berritzailerik egiten. Xehetasunak, anekdotak, bitxikeriak, nabardurak dira idazten ditudanak. Baina batzuetan, tximista batek dena aldatzen du. Eta gerra luze batek ezertxo ere ez. Eta beste batzuetan, biltzen ditudan kontu txiki horiek ez dute ia eraginik izaten, ez dute irautzarik ekarri, ez dute irakurketa sakonik, baina iraganaren parte dira berdin. Eta niretzat behintzat, plazerra izan da beti, ezertarako balien ez duten gauza txiki horiek jakitea, egitea, eta plazerra da, astero, argian denboraren makina idaztea. Plazerra eta ohorea, eta privilegioa. Hemen egotea bezala. Nik idatzitako ale batzuk aukeratu izana bezala. Horregatik, eskerrik asko argiari, Akelarre elkarteari eta hemen zaudeten guztioi. Bukatzeko ohar bat. Aurkezpentxo honetan zer esan behar nuen galdetzean, literalki hauxe esan zidaten. Bakoitzak lana nola egiten duen azaltzea da gakoa. Zer gauza kontuan hartzen dituen edo zertan saiatzen den. Honezkero konturatuko zineten ez dudala horrelakorik azaldu, ez didala galdera horiei erantzun.
Eta hori da argiak beti eman didalako nahi nuena esateko eta nahi nuena idazteko askatasuna. Eta horixe egin dut, hemen nahi nuena esan. Eta horregatik ere, eskerrik asko eta barkatu.